ikasturte bukaerako jai antolatu du, Iurritz, Porrotxo eta Mari Mototxekin. 2 urte grabatu genuna, musikoekin, diska, sentitu pentsatuekin bere pailazoen 25 urte aurrenean. Ikustea pailazoen mundua orkesta sinfoniko batekin eta flore txiki eta gazterekin, izugarrizko ikuste privilegio izango gala lujua, eta guzti hori zuzentzea zer esanik ez. Umeek eta helduk eta disfrutatzeko moduko saio bat izango dela, baina daukana da orkesta sinfonikaren indarra eta musikale guzti hori, ez? Duela 2 urte, Orfeoi Txikitik geu izan ginen, Perez eta Porrotxin hauek laguntza eskatu geneena, urtero egiten genuen kontzertu baterako, UNICEF-en alde, eta handik etorrezan, zuekin parte hartuko dugu, zergatik ez ez zuek gurekin parte hartzen, eta zeinek esango liguke gauza izugarri gertatuko zizkigula ordutik aurrera. Beraien pare bat diskutan parte hartu dugu, guretzako oso esperientzia polita izan da, eta diska hura grabatu genuen amets bezala gelditu zen, agian egunen batean hau zuzenean egingo dugu, orkesta, korua, aurrean, eta iritsi da momentu hori. Donostitik kanpora diren kontzertuetarako 100 aurre eta gazte eramango ditugu, eta hemen Donostin bertako garenez 150 inguru, 150 pasatxo izango gara, beraz tropa ederra. Edukiko dute bai orkestako eta bai preilazuek atzean laguntza eta beroa ematen. Garrantzia handia izan dute ibilbide luze honetan zehar elkarlanean aritu garen elkarteak, era guztietako elkarteak. Eta hori izan da funtsezkoa gure lanean, ez? Horrela, bete ditugu 25 urte, eta lan honetan ere guzti horrek badu isla da. Gure diskoan sentitu pentsatuekin disko horretan partatu zuen Orfeoiak eta grabatu genuen orkestarekin. 2 urte pasa dira eta orain zuzeneko egingo dugu. Eta zuzeneko honetan aipatutako euskara, alaitasuna eta baloreak izango dira presente musikaren bidez, kantuen bidez, dantzaren bidez. Bertsolari pila batekin aritu gara eta etorriko dira Amets Arzaiuz munduko lorea kantatzera eta Maialen Lujanbio irri egiten duenari kantatzera. Musikariekin Aitor Gorosabel izango dugu, Zutagarrako abeslari eta gitar jolea. Beak abordatxare kantatuko du, Joli Paskualera izango gara gurekin, kantari. Abuela Monolizua bestian, dantzatuko dute batetikan Zambra, Sevillana taldea, eta Kukuka, Lasartoriako antzerkita dantza eskolako dantzarik, Euskal Dantza eta Sevillana nahaztuko dira. Fusi bate izango da, eta horiek ere gure herrikoa Lasartoriakoa direlako, baina batez ere bi kulturen arteko elkarlana delako, egongo dira egun hauetan holtza gainean. Bihotza, burua, eskua!